Arratsaldeon, guztioi ondo entzuten da? Bai, bale. Bueno, eskerrik asko, hasteko etorri zaten guztioi. Egoera daun bezala gainea, bueno, ez da erresa jende asko hemen elkartzea, orduan, eskerrik asko gerturatzagatik danoi. Eskerrak nik uste da non partez pixkatzen barko genizkiola alde batetik, bueno, Santelmoi, duipe olako hitzaldi konferentziak eta barrantolatzeagatik. Eta jake pixka bate guzti hau lotuta dijon hemen Sigfrido Kotxbengo etxean esposizionen ingurun eta berak egindako argazkien ingurun, eskerrak ere nik uste dut familiari, museoari egin dion donazio horregatik. Horre azkenen argitara ekarri zaigu tesoro bat, esango genuke altxor bat, argazki horiekin, ezagutza bat, eta nik uste dut, benetan eskertzeko direla horlako gestuak. Gaurko mai inguru hontan, Carlos eta Andonikin pixka bat hitz egiten egongo gea, gerra asuntu honi buruz, gerra ikuspegi desberdinetatik, baino kazetariaren ikuspegia pixka bat landuz, edo horren inguruan pixka bat sakonduz. Orduan, pixka bat helduta Sigfrido Kotxen artxiboari eta gaur egunera arte, bai kazetaritza eta bai argazkilaritza kazetaritza nola aldatzen, nola eraldatzen jundiran, horren inguruan pixka bat hitz egingo dugu, eta gero bereziki hemen dauzkagun bi artista hauen ikuspegiak eta esperientziak eta ezagutu nahi ditugu, pixka bat. Orduan, presentazio motzanen ondoren, nik beraiei emango dietitza, eta jongo gara pixka bat, saiatuko gara pixka bat, gai interesgarriak jorratzen, eta bukaeran pentsatzen eta aukera gongo dela zuek ere, beraiek alderak egiteko. Orduan, nik presentazio oso motz bat ingo dut beraiena, hemen datuak beti eskura ukitzen ditugu, biografiak edo, orduan, ziur nago etorri zeatenok ezagutzen dituzuela, baina, Carlosen kasuan, kazetaria, gerra reporteroa dugu da, reporteroa. Bai konturatu naiz, pixka bat prestatzen ari nitzela sarrera hau eta beraien bien biografiei eta begiratuz zenbat gauza aman komunan dauzkaten biak, ez? Hasteko gipuzkoarrak biak, hori alde batetik. Biak, hori, kazetari edo erreportariak gudan inguruan edo konfliktuetan lan eginak. Eta kasu, nik uste dia denbora gehienean behintzat, bai zuen karreran esango genduke, edo zuen ibilbide hortan, era autonomo edo independiente baten lana egindakoak. Gero, dudik ez euk, hemen ez ditudanak aipatuko, baina publikazioak, bai batak eta bai besteak, mundu mailan edo internazionalki oso ezagunak eta oso garrantzitsuak diren medioetan. New York Times, Al Jazeera, hemendik apuntatu eta dauzkat, The Guardian, Vice News, Carlosen kasuan, eta nik uste Andonien kasun ere, bai portadak New York Timesen, Newsweek, The Guardian berriz ere, oso medio garrantzitsutan publikatzen dituzte beraien lanak. Orduan, hor ere, parekotasun handia edo haman komunean gauza asko bien arten. Eta gaur egun gainea biak kolaborazioak egiten dituzte, bai gara eta bai Jotdown publikaziorako eta beste batzuentako ere bai. Nik ez dakit gainera, zuen bion arteko erlazioa lehenagotik dator, edo horre noiz hasten da pixka bate, noiz ezagutzen zate eta noiz hasten zate zuek bio pixka bate elkarlanak egiten edo, orain bururatu zaik galdera, baina... Bai, atzalde ondan hoi, eta zirrak epatu bezala, eskerrik asko bihotzetik etortzagatik, sasoi xelebre hauetan.
Ba, hu ezagutu ginen 2012, esango nuke. Ez dakit zehatz mehatz nola. Eske, hain nintzen pensatzen. Eta... Gogoraziko diagin, eski gamenetan gutxia 50 urte bete behar ditu eta ja memoria galtzen azten. Orduan, atxalde hon denoi, izan zen, ezagutu ginen behin nik lortu nolako Irakia joateko, hori, jazta, bale, venga. Nik jarretuko. Bueno, gizon hau egon zan txarla bat Hernanin, eta entzun kontakto bat, txarla hura ematezun, emantzun Irakeko aktivista batek. Eta bueno, gerora ezagutu gendun, baina ni harrematen jarri zan nerekin Andoni, eta esan zin, betxo, gizon hau ezagutuet, eta funtsean dakat Ferrari bat, piezatan, eta ezakin nola montatu. Zezuk etzen duen Irak ezagutzen, etzinan Iraken egon da. Orduan, berarekin elkartu eta jabetu nintzen, bazala benetako Ferrari bat montatzeko aukera polit bat. Ferrari bat zergatik hau zen gizon bat, Norbeian zeona, baina Abu Ghraibeko espetxean egondakoa, Arabiar Sunia eta Irakeko insurgentekin edo matxinoekin sekulako sarbidea zeukana, ez. Eta hola izan zen, elkartu ginen, planakin genituen, eta handi gutxira Irak alderantz abiatu ginen. Elkarrekin, desentetan lan hinde bai. Baina urte hortan bertan, bueltatu eta ustetik hilabete horrela Saharara joan ginen. Argeliako buelta eman genuen baita ere, ekaina zanura, matzen dut. Hor ere, bueno, ez dut bukatu pixka bat hori beraien presentazio hori, baina baita zuen helmugak edo landu dituzuen konfliktu eta herrialdeak ere oso antzekoak izan dira, ez? Pixka bat horre oriente herrialde guzti hori, bai, bueno, gero hasita, esango genuke, Libiatik, Egipto, Siria, Afganistan, Irak, Iran, bueno, nik uste toki horietan askotan behintzat koinziditu dezutela biok. Eta gero, bai, aproximazio desberdinak, zeratik kasu bat, Carlosen kasun berak hitza erabiltzen du, eta Andoniren kasuan kamara. Baina, bai esango nuke horre ere badarela zenbait konexio, ez? Askotan zuen lana eta berezik igual Andoni jazken aldi honetan ez da inbeste igual erreflejatzea ze balsatzen den en la línea del fuego, ez esango genduke edo lehenengo zea hortan eguneroko notizio hori, baizik eta analisi sakonago bat egin, jendearekin egon, ulertu konfliktua eta pixka bat, historio bat kontatu, ulert dadin benetan toki horietan gertatzen ari dana. Ez dela bakarrik momentuko notizi hori konbatea edo... Gatazka oso kontzeptu zabala nahi toakatu zait hainbat argazkilariekin lan egin eta die argazkilari oso onak, baina frontetik kanpo galduta ibiltzen dira. Bezakite, askok ez dute asmatzen nola eutxi horrei, ez? Tandonikin aldiz, ez duk aipatu bezala, ikerki asko daki, frontean ez ezik gatazka, badagola eskola baten, edo ura ez dagoen herri batean, edo milaka eta milaka desplazatu dauden errefuxiatu gune batean, ez? Ordan hori burun eukita, errez indaiteke lana batea. Bai, ondo moldatu izan gea. Esan behar dago, justu hain ezin esaten, Al Jazeera, New York Times, eta esan dut, batean dugun lanetan, nolakoik ez dugu, nolako trofeik ez dugu eraman. Esan dut, batean lan egin dugunetan, ez dugu portadarik egin, ez dugu, gero, kurrikulume jartzen dien gauza horiek, gero, batean lan iken dugunen ez dugu bat ere betetzen, baina ondo konpontzen gara, eta oaine batea bagoaz, hasi que... Seinale ondo konpontzen gana. Ez, aipatu nahi non baita ere, zuk esan dezuna nola askotan uste duten gu gatazkara joaten ganean, gatazka batea joaten ganean, nola egoten da nor, irudi hori, ez Hollywoodek saldu diguna askotan, gerra batera doan argazkilaria frontera bakarrik doala. Eta frontean egiten dela dena, eta frontean erabakitzen dela dena, eta askotan pauso bat edo bi edo gehiago atzera eman da, historia
poso hauzen duten historioik aurkitzen dituzu. Gogoratu, hauek adiez oso frenteko argazkiak dira, baina argazki ezagunenak izaten die gerratea pasa eta handikan egun batzutara, aste batzutara, historioak hasten direnean, hondakinen artean irtetzen hasten direnen. Nei adibidez, argazki horiek ateratzea ere asko gustatzen zait. Jango da, ni oso frikian Saharako teman eta ez daki nungo patrulla baten ezagutu zuten hango eta horrelako, eta horien historio egin atzetik juten ez, eta gero askotan orduk sartutako ikerketa honen ondoren klik bat besterik ez da, baina momentu horiek ere kolezionatzea gustatzen zait, eta uste daizkenen puntu horretan gaina interes aman komun asko dauzke, bai minoriak eta horrelako ekialde hurbileko minoriekin eta nahiko interes daukagu, eta gaina esango nuke nahiko zaila dela, geroz eta zailagoa da horrelako interesa daukaten kazetariekin talde bat egitea. Nik nire lagunekin, Carlos Zaparteren hitzekin den, lankideekin hitzekin dut, eta ez daukate interes hori. Hau da, interesa askotan juten da, hemen argazkia oso lehengon lagun batek Diego Ibarra, beha Libanon bizi da, eta esaten dion oso instagramizatuta garela. Argazki bat atera espektakularra izan behar do, eta handikan atzen dagona aldiz zer gertatzen da, ez? Eta ni aldiz atzendaren argazki horiek asko interesatzen zaizkit, baita ere. Hemen, pasatzen hasi nahi duen, argazki batzuk asko ezagunak, argazki ikonikoak, baita 19. mendeko argazki batzuk kasuntan bezala, ez azkene, nik uste dut, historia aurrera doan eran ere gerrak isladatzeko, gerrak errepresentatzeko moduak ere aldatzen zuen dirala. Hemen, Sigfrido Kotxen erakusketakin badaukagu oso material ona ikusteko garai bateko gerra konfliktu bat nola irudikatzen zan. Gaur egun, pentsatzen dut, irudikapen hori era desberdin baten egingo dela. Ni asko akordatzen naiz, 81 urtet izan zala Golfoko gatazka, eta ordura arte hemen gauden gehienok, pentsatzen dut, nik bezala hemengo bi hauek ezik, gudakin daukagun erlazioa, pertsona arruntok, esango nuke, beti dator, kontatu dizkiguten historioetatik, alde batetik, gure familia, gu baino helduagoak direna kontatu dizkiguten memorietatik, eta beste alde batetik, edabideak, ematen dikuten informazioagatik, ez? Hori da, gu gehienok gudarekin daukagun erlazioa. Zuena, ulertzen detera bat desberdina dela, eta bizi izan dezute, zeuek aukeratuta, baino bestera batera bizi izan dezute, ez? Eta refleksio azkenen pixka bat da, barkatu, betorreko kenduko ditut. Orduan, nire refleksioa da pixka bat hori, nola aldatu dan, gerra irudikatzeko era denbora guztia hontan, ze aldatu dan, gerra aldatu da, edo irudikatzeko era aldatu da, edo biak aldatu dira, zati ni baiak, lehen aipatu detena, ez, Golfoko gerra hortan, horre oso aldaketa potentea hontzan irudia aldetik, ez? Ordura arte, irudiak normalen ondoren etortzen zian. Eta gerra hori izan zen gerra bat zuzenean transmititu zana. Egunero programatuta zegoen telebistan ez dakitze ordutan bombardaketa bat emango zutela. Hori daukandik horre erabate sartuta, ez? Orduan, hasi zen joku estetikoa eraman zen beste maila batera. Gerra zen telebistan edo ikusteko gauza baita politia ere esan dezakegu eta nahiko lizuna da hau esatea, ez? Baina horre nik uste dut barrera bat edo muga bat gainditu zala nolabait. Gaur egun nun gauden ja, ez dakit horren inguruan refleksio txoren bat edo. Nik esango nuke, garai hartan, ni gaztetxo nintzen, baina garai hartan suposatu zonaren zisma baten barruan garela momentu honetan, sare sozialek ekarri duten aldaketa guztia. Gerra funtsean muinean ez dela aldatu, gerra beti aldatzen da, teknologikoki, geoestrategikoki, geopolitikoki, dena aldatzen doan modu berean. Baina zuk oso ondo esan dezu nola,
telediarioan, eta ni goatzen dut, telediarioan esaten dut, vamos a hacer una conexión en directo, bombardaketa bat, eta orduan txasten ziren gero Jugoslavia zaharraren zean baita bombardatu zikusten, bueno, momentu honetan gare teknologikoki beste zisma batean. Hau da, sare sozialek ekarri dute, batetikan ez zuzenean bakarrik emateko aukera hori, baizik eta popularizazioa. Hau da, orain, gerra batera akzesoa, agian lehenago zanaren, zakit errezago edo zailago da, baino bertatikan informazioa bidaltzeko aukera asko popularizatu da. Horrek zer dakar, zentsura ez nuke esan nahiko, baino bai masifikazioa. Hau da, zakit azkeneko arabiar udaberrikatikan honea, uste dut argitaratu diela, 4 edo 5 aldiz gehiago zentzuten gatazka argazki, ordura arte, 2010 arte argitaratu zienak baino. Horrek zen nahi dut, eta dena medioetan, sare sozialetan eta digeritzeko hori nola egiten da. Nik zuri galdera egin nahi zuen, hori nola egiten da hori guzti hori digeritzeko, zen lehenago, imagen ikonikoak egoten ziren, gaur egun, portzentaia zenbat argazki iristen diren gure telefonoetara, gure pantailetara, eta zenbat portzentaia, zenbat ikoniko bihurtzen dio. WordPress fotoa lehenago, 1980 batean agertzen zen argazki bat, ni jaiontzen urtean Xabra Ixatilako hilketak egon ziren. Eta bertan goatzen dut, nik 8 urte izango nituela, oraindik ere argazkiek errepikatzen ari ziren, eta nik buruan daukat nik argazki horiek, oso nabarmenki egin zidatela klik bat, esan dezakegu. Baina gaur egun, zen masifikazio dago, zen masifikazio eta ondo ikusten dut popularizatzea argazki gintza, eta gero daukegu argazki kamera bat hemen, eta baino masifikazio horrek zer suposatu do gaur egungo gizartean. Klik bat egingo bagenu eta argazki guztiak ezabatu, zer gertatuko litzateke? Zuritzako galdera, baina gero esango jazula, sa. Nire reflexia pixka bat ziko, nortik ez orain Carlosek ze kontatzen digun, baina edo asko edo gutxi, ez? Osea, garai batean gutxi, zaila izaten zen igual informazio horretara akzeso eukitza, eta gaur egun igual pertzepzioa daukagu okerragoa edo txarragoa por exceso, ez? Esaten dana edo gara. Egu dakau laun amankun bat, Fermin Munarriz, jauna, nahi asko irakatsi dan kazetaria da, eta Fermin, egon zen, 80 hamarkadan, Libanoko, Beiruteko gatazka kubritzen, ez? Lan egitezun, beak ematezun, olibeti bat. Eta emango zituen 3 aste, eta 3 aste horietan ingo zituen 2 kronika. Eta igual bueltan, horrea jun, notak hartu, eta handi bueltan, kronika edo reportaje sendo bat, ez? Gaur egun da, iritsi multimedia esaten dena, ez? Bilarko egunkarirako. Gero, irratia, telebista, sare sozialak, Instagram, Nikolakorik ezakat, baina badago jendea hortan oso kapaza dana. Eta, karo, da eromen bat. Lan baldintzetaz gero ere itzengo deuz, horrek suposatzen duen lana da ikaragarria. Orduan, Fermin Munarrizek itezuna, 80 hamarkadan, nik normalen itet, bidaia bukatu, osea, bidaian zehar horiek dana bialdu, handik, argazkiak, kronikak, erratein piezak edo dana dela, eta gero, etxean zaudela, zure liburuekin, eta ja, pixkat lo inda, eta ja, esperientzaren poso horrekin, itezu, 2000-3000 hitzeko reportaje, politia, sendoa, ez? Eta hori normalen izaten da, gehien gustatzen zaidana, gehien disfrutatzen dudana, baina izaten da, bueltan. Antzaudela, lan egiteko modua erabat aldatu da. Bai gutzako, idazleontzako, eta baita argazkilarientzat ere. Adibide bezala, hasier esango nizuke, Gervasio Sánchezek esan zian behin, 89an Kosobon, Santi Lionek, lau karrete ematen zizkiola. Santi Lion da APko Asoziate Preseko buru izan zana, eta bere eskutotik pasatzen ziren, esan dezakegu garai hartako argazki ikoniko gehienak, bai Balkanetakoak, eta 4 karrete ematen ziola, eta esaten ziola, astebeteako. 4 karrete 36 argazkiko, 140 bat argazki, 120, 140 eta arten ateako ziren. Eta hori da, 4 karretekin astebete.
Eta lau karrete horiek atera bitartean, zu sobre terreno egon barra zenukan. Gaur egun esaten digute ez, iritsi bezain pronto, zehose baldin badaukezu, mobila deskargatu zazu eta bidali ahalik eta azkarren. Eta ezken dauzkezu, 8etan bukatzen baldin badezu, atxaleko 12etan bialtzen duzu argazkioa, beste ordu bitan, beste 4etan, ezkenen zuk digeritzeko, zuk zure aurren pasatzen nahi dana, patxada sartzeko ere ez daukezu denborarik. Orduan, bai behar eta bai nahi gustatzen zaigu pixka bat zurrunbilo hortatik atera, eta argelian egiten genuen bezala, kalean gora, kalean bera, hemen hitz egin, hau beste egin, eta zehose guretzako ere polita den zehosea, ateratzeko gogoa izaten dugu behintzat. Bai, azkenen horre kontatzen duzun hortan, zuek zate bakarrik hasi transmisore bat, baina transmisore bat ez duna ezer filtratzen edo prozesatzen edo azkenen reflexiorik gabe, ez? Azken era mekaniko baten registratu bidali. Eta, bueno, pentsatzen dut horrek ere azkenen sortzen duen emaitza, dijola pixka bat, gaur egun ikusten ari geranarekin, ez? Konsumo azkar hori, ez dugu apenas gordetzen, eta pixka bat gai horri helduta nola funtzionatzen dezuten zuekan, bai ustez gain hau normalen gain interesgarria izaten da, ez? Eta kanpon gaudenok, kosta egiten zaigu jakita nola antolatzen dezuten, nola da zuen lanaren pixka bat eguneroko flujo hori edo, azteko zeren baitan aukeratzen dezuten nora jun, eta pixka nola bideratzen dezute jun aurretiko ze planteamendu duten dezute, badauzkazute bertan kontaktuak, ez, aurrekontuak, enkarguak egiten dizkizute, zeuen poltsikotik ateratzen dadan, esan ez, hor 1000 galdera daude, danai ezingo diogu heldu, baina pixka bat horren inguruan bai nahiko nuke kontatzea pixka zuen esperientzia nolakoa dan edo. Bai, nik esango nuke, ni normalen saiatzen naiz, nire fokoak aukeratzen. Gustokoak, dazkadanak, zeatik, urteek daramazkit horrea juten, eta han komodo sentitzen naiz paratxutista bat, ez? Kurdistan edo Libia makina eta aldiz egon naiz, orduan. Kontaktu sare oso sendoa daukat, juna horretikan produkzio hori alik eta hobekien saiatzen naiz isten, eta bestaldetik komodo sentitzen naiz, zeatik, jakintza hori, gutxi gora bera, jakintza minimo badauko dalako, ez? Normalen nik ez dut ulertzen hainbatetan badao jendea, gatazka ibiltzen dena, eta beti mesatzet, hau lehengo hien eontzan Yemenen, gero Filipinetan eta Nagorno-Karabajen, ez? Nola, ze kontatzen du, kontatu behar du, argazkilarien kasuan errexagoa da, minio, reportaje bat idazteko behar dezu poso hori, ez? Bai, nik zentzu hortan esango nuke baietz. Ba, igual, ez ez dolako background askotik behar jende hori egitea juten dana egiteko. Hau da, jun, paratxutista batzuk esan duzu, jun, tak argazki gatera, eta ospat, askotan zuketan ibakigu pertsona nola galdetu, eta esan, eta hon nuna tezu, ez dakit. Nire argazkia erakusten duzu, eta nik badakit horko pertsona nola atera non, eta badakit gutxi horara, baina gauza pertsona asko atera. Izenetaz, tokien izenetaz goratzen ez dien argazkilariak, ez? Arduna eskotan horiek ze kontatuko dute, gero argazkika, hori dia eskotan ere ustez argazkilaritzari baloreak endu diotenak, baita ere, zen argazkilaritzan ere ustez badauke beste atzen bizkarrean, beste motxila bat, zuketanik hortaz asko diskutiko dugu, baina badauke errespetuzko gerturatze hori baita ere, eta hori adibidez, hori egiten dutenak, ostras, zu baita ere izan behar dezu, zure publikoarekiko pixka bat fidela edo esan, ez hau ez dakit nunatea eten, ez dakit zer gertatzen nahi izan, eta askotan esan jo, baina hor, argazki horien jarri dezuna, ez da egia, hau etzan bombardeaketa baten zauritutako ume bat, zan kalefazioko gasoia eroizalako eta su hartu zon, eta aizien justo tratatzen, eta zuk ez galdetzea batikan, argazkia eta zenun, eta esan zenun, Sirian dagoenatea eta bombardeaketatu izango zen, eta burundaukaten argazki bada famatu egin zen, eta gero, neuzez hori da zintzo jokatzea, eta eskotan murriztu daiteke guzti hau zintzo jokatu ez jokatu. Ni gehiago fiatuko nintzateke Kurdistanen
Zuruk idatzetako artikulu batetaz, momentu baten Melillako baian dagona, gero Lampedusara doana, eta de repente esan Kurdistan. Eta Kurdistanen eskerrik asko esan batez, bertan esaten bezala, arabieraz esaten duena, eta estos no son moros, eta entzun da dauket. Orduan, karo, hortik ezin dezu zaratera. Eta argazkilaritzan jende asko kero uste do, eta badaolako, areajun, argazkik ateratzik eta etxai hona importa ez da non dagoen, baina beste asko esan barra baita ere, bertan egoten dienak, eta badaukatela bere lana defenditzeko kapaz dienak. Horre ere, izan lehik, ez dakite, kanpotik ikusten eta askotan, iruditzen zatau izan daitekela pixka bat, como el tema del himalaísmo, ez? Himalaiara hemen juten dira espedizio oso txikiak, eta beraien kabuz juten dira mendia ekipatzen eta pixkanaka igotzen, eta denbora baten ematen diote, eta bestalde dare, gaur egun espedizio komertzial erraldoiak, ez? Eta espedizio horiek dana montatzen dizute, eta azkenen dirua mailan jartzen duen pertsona juten da, eta lau egunetan tontorra egiten du, dana ia beti goraino bultzatuta. Ez dakit figura hau, kazetaritzan ematen den pixka bat, atzetik medio potenteak dauzkatenak edo diruak bultzatuta, ez ote dagoen pixka bat, hori ez, kazetari mota bat, laguntza horrekin edo bidaltzen dutena hemendik onera, ez dakit, lehen Gervasion aipatu dezure, bai, laukarretekin ez dakit zenbat egun inbartzitula, baina nik entzuna daukat ere, berak esan da, eta beste argazkilari batzuk ere bai, garai hortan etortzen zala, ez dakit, beste argazkilari ingles bat, edo amerikano bat, olo que sea, eta horiek eramaten zituztela egunerako 200 karrete. Orduan, horre, ikusten dezute zeuen burua igual ez dakit desbentajan edo baldago kazetaritzan modu hori pixka bat ez dakit mercenarioagoa edo... Bueno, guretzako horrek gutzako dazka aldeak eta kontrakoak zeatik jende hori non batetik pasten danin, adibidez, Sirian baldin bat zaude, 2011an, 2012 zurekin fixerra edo zuri laguntzen dizun hori edo produkzioakien, edo elkarrezetan lotzen, edo itzultzen, igual etzun dirurik hartuko, minozuk eman itezen nion, ez? Eman ingo zen izkion, egunean $50. Gero, urrengo astean, edo handik bostegunea, edo hilabetera BBC edo CNN, horietako bat pasatzen da, eta ematen izkio eguneko $600. Zu bueltatze zeanin, eskaintzi izkiozu $50 horiek, eta esate gizu ez ni bebetentzako $600 gatik lan iten dut, ez? Ordan, hauek hortik pasatakoan, uzten dute dana nivelatuta, ez? Beste aldetik, gugia toki bereta bueltatzen dien horietakoak, ez? Zuk Saharan edo nik Libian edo Kurdistanen bakazu kontaktu sarea bez die bakarrikan lan egiteko, ez da lan egiteko jendea baizik eta lagun mina dira. Orduan, herrialdea kontrolatzezu eta askotan dakazun sarbidea bestek ez dute lortzen sekulako dirutza ordainduta ere, ez? Baina bai da merkatu askotan basatia. Ni gaina esango nuke, lehenzuk esan dezuna aberatsak, eta aberatsak gaur egun dien medio normalen europear, bi edo izan ditzakegu, eta estatu batuarrentzako lan egiten dutenak, inungo gasturik ez dutenak ordaindu beharrik, ez dute, nik X irabaziko eta egunean gertatzen dela, eta gastu guztiak kubrikuta dauzke, eta orduan produkzio badago atzean, eta, diruarekin irikitzen dute, baina nik uste dut medio handietatik kanpo aberatsak eta gertatzen dena da beste fenomenoa, sare sozialekin ere sortu dena, eta da argazkilari eta kazetari pijoena. Orduan, oso artikulu honen badago, esan dutena, los pijos mataron al periodismo. Eta zer gertatzen da? Hauek, Iraken ni nengola, Erbilen, Mosuleko gatazkan, Erbilen etxe banoken logela banoken alkilatuta, etxe handi baten, eta beste asko zeren. Eta fijatzen nintzen, benetan lan egiten zonak Andrew McConnell, Panosentzako, Panos, eta oso lan hona dauketa, asko miresten hon, eta bertan nire gela ondon toka ikustea, harritu egin nindun. Esan zian ez, torri nahi, zeo zer nire proiektu handi baterako egiten daukaden, zen nahi etitzegin baita ere
gai hauetaz, liburu bat atera nahi de, argazkilaritzen nokturno egiten nahi naiz, eta bueno, zentzu batekin juntzen eta zintzo jokatzen zen. Eta aldiz, beste 4 gelatan, zeren Belgiar bat eta 3 frantses, unibertsitateko ikasleak zienak, eta zeukaten bai Andrew eta nere kamera eta ekipo guztiaren balioa baino gehiago zeuken kamera bat. Hau da, Leica batekin zijo zen, bere karreteekin, eta prezioa ustez garai hartan Mosula juteko 450 edo 500 euro ziela, eguna bat. Jun, eta gero soldatu eta gastuak ordaindu hartzen dizkion berari, eta bueno, eta orduan zeiken genuen, bueno, historio hon bat egon liteke hemen, eta 3-4 pertsonen artean, Andrew McConnell, eta hone ditzen ginen uste lagun badaukatela beste etxe baten, zen hotel eta sekula ginen juten beste etxe baten, eta irtetzen ginen, talako baten, ikusten genuen beste etxe hortan, beste etxe hortako, 22-23 urteko ikasle hori, irtetzen zen, eta bere kotxe hartzen zen, bere fixerrakin, zaten genuen, fixer hori bakigu $600 eskatzen dikula egunen. Egoten zen, 5, 6, 7 egun fixer horrekin bakao. Ekin batzu 600 bider 7, 4.200 euro uzten zituen. Leica batekin juteko, hau da, olako mistifismo hori bizina izan eta esaten zigun gero. Ez nik argazki hauek gero erregalatu egingo ditut, eta liburu bat hola ateatzen baldin badet, eta gero mobilakin ateatzen ditut, eta Instagramen 200.000 jarraitza egitzen. Toain liburu bat atea do, txarlak ematea juten da, eta horri buruz hitz egiten du, eta gero azkenean atzen zegatzen da, neustez estafa pixka bat ere badala. Eta hori da, sare sozialek ekarri duten beste fenomeno bat. Hau da, bluffena. Eta ikusten da, osea, zen dizut. Bai, no. Eta, karo, horiek berak ere, pues, balin badaude, beraien lana usotruk emateko ere bai, pues, karo, horre pentsatzen dezu ere beste kompetentzi bat jartzen dizuela gainen, edo beste presio bat, oraindik ere... Karo, horiek oparitu egiten dute lana, eta askok ez dira pijoak, baina nahi dute ben izena ikusi, El País baten, El Mundo baten, edo dana ala, ez? Orduan, ez ezagun pentsatu, El País o El Mundo soldata duinak, edo tarifa duinak ematek justenik, ez da gutxi horik ere, ez? Baina ordintzaie, nahi El Paisek, El Mundok eskaintzen baldin badizkit, €50 ez dut onartuko. Alboan da honak igual bai, eta alboan da honak inkluso igual prestago doainik, emateko bere izena ikustegatik bakarrekan. Orduan, hor ikusten du, merkatua hor behian. Orduan, nahi baldin batzu zerbait duinak kobratu, editoreak esango dizu ez, baina eske lan hau lehengo astean tipo honekin zian $50, eta jazta, hor gelditu da tarifa. Eta hori izan da asuntoa, eta sare sozialek sekulako kaltea, nik ezagutuet kazetaritza, sare sozialen aurreko kazetaritza hura, eta oso desberdina zen. Osea, gu kobratzen egia, osea, nire duela 15 urteko tarifak, oain baino desente altua badia, oangoak baino. Osea, askotan begiratzea ditut, sasoi baten indako lanak eta pensatzea, garai hartan normaltzat ematen zen duen, ez? Hanengatik emantzizkiaten 500 euro. Eske, gaur egun lan bera izango zidan, 80 euro. Fin, eta... Horrek kalitatearen murriztu egiten da, ezkenen zen, zuk esan duzu, bueno, ni artikulo bategatikan eta argazki batzugatikan X ordaintzen badiate, baino, eta gero gastu fijo batzu dauzket, X ken I, esan dezakegu, bueno, hor zartzen gelditzen den Z, balore hori, el valor Z, izango da guk izango dugun irabazia. Ze pasatzen da, X gutxitzen jundala eta I handitzen jundala. Orduan esaten duzu, karo, ezin de ja 3 egun hartu erreportai bat egiteko. Gaur egin eta bidali beharren nago. Gero gainean, pentsatu zazue, inbertsioetarako baita ere, askoz ere argazkilariok, pluminek egiten duten bezala, baino, inbertsio gehiago behar dugu. Kamarak, behar ditugu disko gogor gehiago, eta bar. Asko eta askok, gerrara doazen lehenbizikoak, eta horrela kriston ekipoken amaten dituzte. Eta aldiz, lehengon fotolari.com webgune bat dago, esan zutenak, WordPress fotoko argazkiak irabazi dituzten argazkilarien kamarak, generazio bat edo bi lehenagokoak dira. Horrek esan nahi edo argazkilari profesionalak geanak asko rentabilizatzen ditugula gure argazki kamarak. Orduan, ezin degulako esan, bueno, bain beste kapritxoa dauket eta beste kamera erosiko dut, edo ez, hainbeste murrizten zaigu
badaukegula dirue justu inbertitzeko hortan. Eta gero, lan pertsonal bat edo egin nahi baldin badezu, hori zure poltsikotikan, baina, bueno, enkargo baldin badaukezu, sorte duena zea. Medio batentzako lan egiten baldin badezu, esketliak egitea hemen egongo, zenbeste burbuja baten da, ikusten dikuzu kotxen pasatzen. Nik askotan ez dakit ez da zeintzuk dien. Orduan, beraiek badaukate margena nahi duten egiteko edo, baina horrek ere beste interes batzuk dareatzen. Zeintzuk nahi dute mezu jakin konkretu bat bidali, ez? Eta horrekin, dirukin izen die, ekipo bat, eta abar, eta mezu konkretu hori, eta askotan, bertatzen dena da baita ere, kazetaritza rebufora dijola. Batek hau egiten do, eta beste guztiak atzetik doaz. Adibidez, Alepon sortu zen frankotiratzaile emakumea dena. Zu gogoratzen zen nola frankotiratzaile emakume bat agartu zen 2013an irakaslea zana, ingeleseko irakaslea zana, eta CNN juntzan, eta egin zion erreportaje bat, eta bueno, 3-4 minutukoa, bere bizitzen olakoa zan, bluff bazan. Eta bluff bazala jakinda ere, kazetari asko eta askok egiten jarraitzen zuten. Zeratik, eskatzenen ekindu eta nola honek eskatuko diten, nik ere egingo dut. Orduan, hau guzti hau egiteko, firmak bilatu behar die. Firmak bilatu nahi, zintzoki jokatzen duten, eta hortan ere, nahi pena materi esatea ez, fijatu bat zatea, zeinek sinatzen ditun argazki batzuk, edo zeinek sinatzen ditun artikulo batzuk. Hortaz, fiatu bat zatea. Eta horren arira, etortzen dira gero, fake newsak. Ikusita zer rentable atera zaien botere batzuei, hortaz aprobetxatzen dira. Gure firmak dira honenak, bale? Orduan, kaso iguzu. Bai, ez, azkenen pixkat, erabalotuta pentsatzen dut egongo dela, ez, asunto ekonomiko hau, gero eskaintzen den produktuarekin ere. Esan nahi dut azkenen, ez dakit zuen kasun, jun baino lehenago, zehose lotuta daukazuten, gairen bat edo gutxi gora bera erabakita eta hitz egin da aurretik komunikabideren batekin edo inungo ziurtasunik gabe juten zeaten, lana egin eta gero bueltakon, erakutsi edo saiatu zehatzen. Baina, karo, pentsatzen dut horrek atzen daukanak, dirua jartzen duna, horrek nolabait bete beharko dula, ari agintzen diotenarekin, interes batzuk egongo dia guzti horren atzen, eta... Gu normalen aurretik jartzen dute dirua, eta egitez da apostu bat, bidai bakoitza da apostu bat. Eta askotan, bai, izan daiteket oso toki mediatikoa, baina gero on daiteke Fukushimako istripua, on daitezke, lehengo azaroan bezala, Nagorno-Karabajen nengola, estatu batuetako rekuentori, inoiz bukatzen etzan rekuentori, orduan, teorin, egun bakarreko kontua izan bartzana luzatu zen, astebetez. Orduan, munduan zehar pasatzen zen guztiak etzakan inongo eraginik horren aluan, etzion inon interesek, eta hala esatez izuen, itezen duen proposabena bidali, eta estatu batutakoa pasarte, ezin dugu ezerratera. Hori asko entzun nuen, ez? Horren normalen, euki bardezu punteria eta askotan sorte txarra gazo. Punteria, adibidez, hauteskunde batzuk. Irak erabat hilda dago, ez? Nola kolokatu dezaket serie bat Iraketik, hauteskundeak direlako. Horren arira, hain dezakezu historio bat, nire kasuan, eskolak edo gutxingoak edo anadala, ez? Aitzaki horrekin, pertsa horrekin. Edo urte hurren bat, Irakera hueltatuz, edo guangoa adibidez. 10 urte pasadia, Arabiar Udaberria piztu zirenetekan, ez? Orduan, hori da pertsa bat, bilakatua pertsa bat, Libiatik zerbait sartzeko, edo Siriatik. Baina bestela, geroz eta zailagoa da. Normalen iten deu, urte asko dara mazkiu lanian ontan, ez? Eta badazkazu medio fidel batzuk, ola gertuko medio batzuk, gure kasuan gara. Non bat jajuna horretik nik hango editoreakin hitz egiten dut, eta komentatzen diot, behitxo, dakat horrea juteko asmoa, eta planteatzen diot, laguna geha, bazkaltzen deu, eta berak baiezko ematen dit. Ez da oino kontraturik, inorrek ez du dirurik aurreratzen, baina konfiantza osoa dago, eta guen arte funtzionatu du, ez? Baina konfiantza hori lortu arte, askotan izatezan, jun, eta kolokatzen saiatu, eta ezin, ez? Bueno, bada, bai, bidai bakoitza da, abendura da, eta zentzu guztitan. Erresistentzia behar da.
hasita kaso ekin dizuten arte eta ikusten duten arte, zu hor benetan egotzea lan egiteko asmoarekin, eta nik aldiz, engarazta aparte, beste medio batzukin, beste agentzia batzukin lan egiten den, argazkiak hain arte, oain dela hilabete arte, Forsi agentzia, Redux, Alemanian eta guzti hortan zeharkatzen ziren. Hor ere, diru iturria geroz eta gutxigo estokeko argazkiena oso asko murrizten junta, Sipapresek funtzionatu dit. Sipapres da Frantzia eta Estatu Batuetako agentziat, funtzionatzen zian eta gero klaseak ematen ditut, baita ere, orduan. Eta gaur egun uste dut, lehengon gure lagun Ricardo García Vilanovarekin ari nintzen hitz egiten, eta argazkilaritzaz edo erreportaritzaz bakarrik bizi den kazetari edo argazkilari autonomorik, nik ez da, hortaz bakarrik bizi dana, ezin da. Hori izan medio bateko. Bloke, gai honekin pixkat bukatzeko falta zitzaidan galdera, ez? Esan nahi dizut, bizial daiteke, ontaz, gaur egun nik beste argazkilaritza mota batzuk ezagutu ditut, eta hortara dedikatuta urte askotan, da azkenen ikusten da, kompetentzia azkenen, eta sare sozialak eta hori, doainik egindako lan horrek zekalte eragin ditun, eta nahi eta nahi ez argazkilariak gaur egun, eta pentsatzen dut kazetariak orokorren, eduki behar dituztela beste alternatiba batzuk, ez? Bai irakaskuntza, konferentzia, beste mota bateko publikazioak, beste erabateko apostuak, pentsatzen dut horre, bizi daiteke. Baina ez dut uste bakarrik gure ofizioan gertatzen denik, Enrique Vilamatasek ere lehengon esaten zon behar etzala idaztez bakarrik bizi. Konferentziak eta klaseak ere ematen ditu. Jose Luis Gerine bai, oso zine, ni asko uzatzen zuzendaria eta klaseak ematen ditu. Roberto Bolaño bera ere, azkeneko momentura arte, hil baino 6 hilabete lehenago esan zon, ahora dejo de ser escribidor y ya soy escritor. Orduan horko pauso hori, baina nik uste gaur egun ez dala bizi daiteke bai, gu gaina sorte daukeu, zen gustatzen zaigunaz bizi gea, baina beste gauza batzuk ere egiten ditugu. Eta, virusan garai hauetan, virusen aurretik ja sektorea erabat ikututa eta ondoratuta baldin bazion kazetaritzaren sektorea esenaet, hau izan daia sekulako zaplastekoa. Guretzako ze suposatzeu, ezin bidaiatu, edo bidaiatu bai, minio kuarentena egin beharra, eta ze horrepatu beharra 15 egun horieko hango hotel batean, edo hegaldiak biziki garestitu, eta gero beste aldetik mediotan dirurik ez publizitatea sartzen, eta gu azken finen geha estra batzuk, ez geha plantillakoak, orduan guk eskaintzen dugu estra bat. Eta estrak ordaintzen dira, estrekin. Eta diru estra hori ez baldin badao, da justu kontrakoa, dirua falta da medioetan, periodikotan, guretzako setiatuta gaude alde guztietatek. Baina ustez ofizio ere beti, gure ofizionik argazkilaritza zain ez hitzaiten, baina horren lagonda pixka beti. Robert Capa baita ere, etzan bakarrik bere argazkietaz bizi. Beste diru iturri batzuk ere bat zeuzken, Golfo xamarra zan, baina adibidez, Eugene Smith ere hiltz esaten dute. Eugene Smith izan da argazkilari oso famatua, eta netzako gaur egun referente dena. 79an usteto 80an hiltzan, eta esaten zen, hil zanean $20 besterik itzitzaizkiola gelditzen kontu korrontean. Eta punto. Orduan, ne ustez, la crisis del fotoperiodismo, ustez, nola hain lan pasionala dan, beste batzuk aprobetxatuko zien guk egindako lana dirutza egiteko, baina uste dut beti egondala krisi batean, ekonomikoki ez da izan ez da sekula gerra taro ere, juntziren, beraien historioa kontatzera, gerra zibilera, justo bain Sifrido Kotxen argazkioen beste aldera joan ziren, eta nik dakiala, Nightwing eta horrelakoak, bai, unikornioak dira. Ja, bai, diruagatik ez dago da ofizio honetan, azken 10 urteotako tarifak hartu besterik ez. Asaimen bat, aperako duela 5 urte o gaur egun? Bai, 550-etik 150 jetxi da. Zenbat urtetan? Alepo nik horatzen ditun 550. Eguna? Eguna. Ura 2013. Ni gastuak eta Mosulen zan $150. 2016an, guain ez dut. Ni
tarifa mantentzen diate, baina beste batzuk esan diate, ja, $50 eguneko argazki guztien derecho guzti betirako eskatzen dizkizutela. $50. $50. Ba, Orduan, claro. Zenbat argazki, zenbat lan, zenbat azkenen beti entzun da neukan, ez hori, eta asko esan da argazkilaritza azkenen beti krisian egon dela, eta pentsatzen dut igual kazetaria idatzia ere ez dakit parekoa izango zen, edo... Nire kasuan berdin. Bai, beti superbibentzi hori, beti azkenen sakrifizioak erabatekoak izan behar dira, nik ikasle asko dauzkate bai argazkilaritzan, eta esaten hoxe bizi daitekela hontaz, baino hartu behar dira erabakiak alde batera edo bestera. Ezin dezuna da pentsatu hontaz biziko zerala 8 orduko lantzea batekin eta estabilidade batekin, eta ez, nik pentsatzen dut eskatzen duela beste modu bateko konpromesu bat. Eta, bueno, pixka bate, bai, esan. Edo enbiatuen soldatak edo kobratzen zutena, eta gaur egun ordaintzen dena, eske da zientzia fikziozkoa. Eta izenik ez dut esango, baina ni gogoratzen naiz oso gerra kazetari famatu batek zakan blogagatik El Paisen 4.000 euro kobratzen zituen, hilen. Egun batetik bestea kalera juntzan, eta hasi izan freelance gisa, Espainiako mediotan, El Diario.es, Publiko tal, eta besteokin batera. Esan dut, eske burbuila bat ere ontzan, periodikoetan, eta bueno, ikusi besterik ez dago, El Mundoko jendea, David Jiménez, hau edazkaten jubilazioak, indemnizazioa die futbolarianak. Jendea, aurre, muitu da dirutza, ikeragarria. Es que no hay dinero, baino gero olimpiada eta trampolin salto batzutara, 100 piko argazkilari dare zehatuta, nola da akreditatuta. Eta aldiz, Sirian gertatzen dan tragedia baten aurrean, argazkilarik ez dago, dirurik ez dagoelako. Igual da ez dutelako nahi alde batekoa informatuta bestekoa nahi dutela. Oso arma boteretsua izan da, beti argazkilaritza eta kazetaritza. Propagandaren hildoan ibilida alde batetik emestera, hor ezakize kazetari izan, esaten zona izkenen egunkariak direla, jarraitzegintzako egiten diren panfleto propagandistikoak direla. Ez nago ados horrekin, baina, bueno, da ikusteko alde batera edo bestera mugitu ezakezula nazio oso baten, nola da, iritzia, eta berak gaina olako txarlatan ematen duen, esaten du, pentsatu zazue zenbat dirutza egin zuten kazetari batzuk, produktora etxeak eta hori, Rocio Baninkofen hilketaren gatikan, nola bere amaren lagun bat seinalatu zuten, eta urtek denbora piloa gontzian bera zala, ezken zuten, ez da hau izan, juizio mediatiko baseatu zuten, eta orduan pentsatu zazue zer eganterainoko indarra dauken. Guain beste, egoera honekin, pandemian asuntukin, komentatu dituzen gauza batzun hildora, etortzen zai burura, alde batetik, zailtasunak zuentzako ekonomikoak eta dudik ez euki, lan gutxiago egiteko, edo beste lan batzuk asmatu behar izan dituzue, baino, bai etortzen zai pixka burura gainera, badiru dila, munduan gertatu diren beste konfliktu guztiak gelditu egin dirala edo kongelatuta gelditu dala dana eta notizik azkenen, hori, interesik ez dagoenen ez dute dirurik sortzen, ez dute dirurik jartzen eta ez dute azken finean ez ditugu ikusten, ez? Horre pentsatzen dut, lehentzeuden konfliktu gehienak martxan jarraituko dutela edo okerrago egongo direla gaina baita pandemiaren eraginez, eta apenas ez dugu notizirik jaso asuntu hau hasi zanetik. Orduan, alde batetik, zuentzako behartuta hemen egontzate ezin izan dezute jun informatzera, baina eske bestalde mundu guztiarentzako badirudi ikusten ez dana ez dela existitzen. Horraldare konfliktu hau eta dirurik ematen ez dutelako edo interesik ez dutelako utzi da pixka bat lantzeaz, ez, konfliktu hien inguruan. Sensazio hori dago, ez, badirudi Sirian gerra bukatu ala. Edo Libian, eta gero, hango jendeak hitzeiten baldin bazu, jarretz baldin bat bertako medioa, jabetzezea, baretu ez ezik, asko okertu diela. Bestea beste, adibidea jarriko dizuet.
Turkia hortaz, COVID-ataz probeste nahi da, Siriako kurduak gehiago itotzeko bandikan ura moztuz, argindarra moztuz, eta bere jihadistei sekulako babesa emanez, ez? Ez da iristen. Ez da iristen eta ez gu ez gaudelako, baizik ze kazetariak badaude, han, bertako kazetariak eta oso lan duina eta ona egiten dute askotan, baina albiste horiek ez da iristen. Eta gaina COVID-en garai hauetan ikusi duguna da, borrek izan da olatu bat zentzu guztitan, eta dana arrastak eman du, ez? Ez da horretaz besteik ez da hitz egiten, ez? Osea, telebista piztu edo irrati edo prentsa ikusi, eta da virusa gora, virusa bera, eta ez dakit, oandikan oso goiz da jabetzeko edo osnarketa bat egiteko horren inguran horren eragina norainokoa izangoan, baina hemendik urte betera, 2 urtera atzeraka behiratuko dugu eta jabetuko gea sekulako desastrea izan zala guain uste duguna, baina askoz handiagoa. Bai, gero, bueno, argazki hauek... COVID-an ingurun, ordu pixka bat hildo hortatik indoazenez, baina nizun gainatu dituzen galdeture bai, barkatu. Itzein dugu behin baino gehiotan, ze zailtasun egon diran guzti honen inguruan lana egiteko, ez? Ze limite jarri zaizkizuen kazetariei, ze zailtasun ospitaletan sartzeko... Batetik, ne ustez ez genden preparatuta, informatiboki bait ez da ere horrelako kasu bati frente egiteko. Hau da, nire itzen nien kazetari, prentsa arduradunei eta batek esan zian, ez dakit hau nola gestionatu. Hau nola... Gainean ustez, ez nuke esango autozensura edo, baino egon falta izan dira argazki asko, eta argazki bakarra agertu zanean hildako batena sekulakoa, Alberto Di Loic, El Mundoko kazetariak, portadan jarri zuten hildako batena, eta hor, beste debate batzuk ere sortu ziren, zergatikan ikusten zan gainea hildako gizon hori, behartxu ezala, etzokela goerik ere, lurrean zegoela etxe batean, eta zergatik hori pertsona hori irudikatu eta aberats bati egingo litzaioke tratu berdina edo hildakoa, baina jende asko hasi izan hildakoaren inguruan hitz egiten, hildakoa ezala errepresentatu behar eta ustetu infantilizatu egin gaituztela eriotzarik ez bakarrik hildako gorputzik ez erakustean, baizik eta eriotzaren zantzuak zeuzkan irudiak erabat kendu egin dituzte. Adibidez, Madrideko igerrietara joan nahi izan zuten kazetari asko momentu ditzatzen zuten, no sé, ya tenéis todas las fotos que necesitáis, ya no necesitáis ninguna más. Eta arez gero ez da egon, hildako eriotza irudikatzen duen irudirik. Ez da egon. Ez geunden preparatuta eta preparatuta egon beharko genuke eta debate hau irekita egongo da, baina irekita uste mantenduko dela oraindikan urte eta urtetan. Nire ustez agertu beharko lirateke. Hildakoak, aurpegia ez, oso modu diuinean erakutsi daitezke hildakoak badarela nor dan esan gabe, modu asko egon dira orain arte, eta jarraituko dute egoten, argazkilaritza puntutikan behintzat, eta irudi horiek ere ez dira atera nahi izan gainera. Agentzietara nik badauzket irudi batzuk, agentzietara bidaltzen nituenean, esan ziaten ez, hau fuertegia da, zen ez hildako bada, eta ez da ikusten hildakoa da nik. Baina hau argitaratzen baldin badau, polemika sortuko da, eta ez dugu polemikan sartu nahi. Orduan, polemika asko ekiditeagatikan zer egin dugu goxatu, egin dugu guzti hori, eta lehengon bat intzunean hemos infantilizado a la opinión pública, con unas imágenes oso aseptikoak. Imagen hauek ateratzea, irudi hauek ateratzen nahi asko kostatu zitzan, eta gero errebisatu egiten zizkiaten. Hospitaleko, esaten ziaten, irudi hau egin nahi dezu, eta gaina irudi hori hau edie gutxin gustatzen zaizkitena, zen izan zien hori, ondoko kere pozik izan barrik izut, eta ateako izut argazkia eta bialiko izut. Eta izkenen berriako portada izen dela, baina zentzu horretan nik autokritika bat egingo nuke, ni ez naiz autozentzuratu, baina uste autozentzura asko egon dela, eta
Hau adibidez, beste nunbaiten, hemen gurean gertatu izan partez, beste toki batean, Sirian edo gertatu izan balitz, heriotzaren irudia beste bat litzateke. Orduan, eta ikusi beharko genuke baita ere, irudiek nola errepresatzen duten heriotza hori. Hau da, ume afrikarrak hiltzen ikusten ditugunean, txadekoak, eta, bueno, hor, Kevin Carterren argazkia dago. Bueno, bai. Hau ere pandemia da. Eske, momentu iritsi izan, bueno, gero jarraituko ez baino. Eta aldiz, noiz egontzan hemen sekulako debatea. Gaina berriz ere oso tipikoa dauela faltsuan izten diren debate horiek. Osan, denborak, argazkilaritzan batez ere jakingo ezunez, denborak diluitu egiten ditu eta momentu baten ez da hitz egiten hitzein barko liateken gauzataz. Ailan kurdi, ume kurdua nola plaian agertu zen hila, eta nola, pixka bat, bueno, gure inguruko umeak edo gure seme alaba izan litekeen pertsona bat irudikatzen zuten argazki hori eta oso famatu egintzen. Bueno, argazki hori hemen izan balitz, batetikan etzan, bat bera ere animatuko argazki hori argitaratzea. Jakindan nolako dien editorek eta nola funtzionatzen duten internokin gaur egun horrelako argazkiak. Horrelako egunkariak barkatu. Orduan, hor jokatu dugu besteen terrenoa jokatzen dugun esparru baten, hau da, ez gustatzen gatazka bat izan dela esan, baina bai gatazka baten lege batzuk edo arau batzuk zeuden toki batean eta aldiz gurean tokatu zaigu. Eta momentu baten ez dugu nahi izan guk beste tokietan aplikatzen ditugun legeak. Esan dugu ez guk hemen bai hau krisi bada, baina ez dugu hildakorik agertu nahi. Eta bai, Siriakoak eta lasai agertu, eta gaine inporta aurpegi agertzen bada edo zein da jakin. Bai, hori beste batzu dira, baina guk kazetari bezala aplikatzen ditugun lege horiek, beste tokietan aplikatzen ditugun lege horiek hemen jorratu eta aplikatu behar genituenean ez digute utzi edo ez dugu egin nahi izan. Ez dakit, Carlos, zure letraren bitartez, hitzen bitartez, gai hau tokatu zaizun, ez dakit zein izan den egoera zuretzako, ez? Hau hasi izanetik eta kanpora ezin izan dezunez jun, beste zure ohizko lanak jarraitzea ez dakit asuntu honek nola afektatu dizun, edo alde batera utzi dezunzuk pandemiaren asuntu hau, edo tokatu zaizun ere nolabait ere horren inguruan isladatzea, edo... Nahi kanpoan harrapatu nindun lehen urteko martxoan, Turkian nengola, hori, konfinamendua eta hegaldia bukatu, eta gero bueltatzeko izan zen abentura bat, bueno, azkenin lortu nun Istanbul, Mosku, Madrid, eta gero Cercanías, Madrid, Donosti, ematezun Transiberiano hartuta neola, ez dakit oso. Eta baina oso hemen, bueno, danok izango duguna, ez, etxera iritsi eta baten tren geltokitik atera, oinez, ja, etxaldea, eta jendea txaloka balkoietan, ez, ni bakarrikan, kalen. Osea, ez ginen jabetzen horretaz, eta niretzako, bueno, ja, angelditu nintzen, kieto parao, gainentzu guzti bezala, ez. Eta nire, osea, enun ezerre jakin nahi honetaz. Eta burura etortze zitzaeten askotan zenbatetan egon gehan horti zehar, Libian, Sirian, eta aizea, daude familia batekin, lagun batekin, telebista horrean, ez. Eta batean iristen dira, albistegietan ikusten dira, Mosulgo irudiak, Iraken baldin bazaude, edo Sirteko irudiak Libian, eta zuk interesa dakazu, iruditzen zaizu oso interesgarria, eta baino etxekoak ez dute hori ikusi nahi. Eta, bueno, gutxi gora banekin zergatik izan, baina oan kasu hontan nik sentituet nigan, ez? Osea, telebista jarri, hau atera eta kanala kanbitu. Bueno, kapazan naiz, hasta el Sálvame tomate hori ikusteko. Baina esan nahet, askotan aipatzen dugu, ez da gerra bat izan, baina askotan nik somatu ditut gurean, han ikusitako gauzak, ez? Han ginala etxean, telebista horren, egunero zeon hildakoen parte bat, 800, pumba. 800 hildako, egun batean. Zenbat hildia Iraken gaur, sartzea hor bada web horri bat, Irak body count, egunero ikus dezakezu zenbat hildiran Iraken. Bueno, 36,
37. Eta hemen 800. Eta oitu inga horrekin, esan egon da debate hori aber gerra bada, ni hortan nahi sartuko, baina jabetu naiz, bizi izan du deula, askotan atzerrian, olako tokitan bizitzen dien, sentitzen dien gauzak, ez? Gerra partea zan, egunero telebista paren, ez? Eta danok izan dugu gertuko norbait, eske, bai, osea, nik hain librekin nuke esango gerra bai, hau, izan da, ez dan izan, ze gerra gaina grisa dia, osea, ez da txuri beltza, ez? Baina hau izan da, osea, oso esperientzia gogorra izan da, oso. Eta zure galderari bueltatuta, ez dut, COVID-en inguruan ez dut lan bakar bat ere egin. Indet etxetik COVID-a Roxaban, COVID-a Libian, COVID-a Balutxistanen, inun serie bat garan, eta astean behin kontatzen nuen olako herrietan nola bizitzezan, ez? Nere estrategia izan da alde eikia, Libiarrak edo Siriarrak ite duten bezala. Bai, pixka lehen Andoni komentatzen izan asuntun arira, ez autozentsura edo horren ingurun, baina nun pixka bueltatu pixka gatazkako argazkietara zentzu hortan, autozentsure esaten dugu, argazki mota batzuk bai, beste batzuk ez, gai batzuk alde batetik ikutu, besteak ez dakize, azkenen hitz egiten ari gara pixka bat argazkia eraikuntza bat dela, konstrukzio bat. Eta hau da nik uste, eta argazkilaritza, kazetaritzakin lotzen degunen, nolabaiteko konflikto handia sortzen duen ideia bat, ez? Osea, azkenen argazkilaritza eta oraindik jarraitzaile asko dauzka horrela pentsatzen dutenek, da errealitatearen erreflejo hutsa. Eta, nik uste dut barruan egon geranok, badakigula pixkatorren inguruan zer dagoen, ez? Eta baina inu pixkatorren inguruan hitz egin, azkenen autozentsura dago, edabidek mugatzen dute gure kapazitatea ere bai guk nahi dugun aislatzeko edo nahi dugun bezala aislatzeko. Konta jazu pixkatorren inguruan. Komplikao. Bueno, ni ez dakit, noiz, igual hasiera baten bai pentsatuko non kazetari, argazkilaritza objektiboa zala eta hori, eta zurekin zen, hemen ikusten duzuen hemengo pertsona honekin lan egin non, nik argazkilari izan nahi nonen, erabaki nonen, eta asko erakutsi zian, eta berak ere esan zian, hau argazki hauek objektibotasuna bilatzearen lan bada, eta eginten dute horrela, baina debatea sortu zuten argazkitarek, eman zizkian. Eta orain hasierre jarriko dizkizue, debate usten noiz la construcción, konstrukzio hori irudiarena edo, ez dala bai edo ez, baizik eta noraino, hasta cuando construyes zeren, karo. Argazkilaritza objektiboa dala, pentsatzen donak, lehenbiziko golpe hartuko do, zuk erabakitzen duzu, argazkilarit bai, hau da, kamarat hartuko dugu, eta guk erabakitzen dugu klik noiz egin. Orduan nik aukeratzen dut, orduan hortaz, ez da, erabat objektiboa, subjektibotasun bat dago. Gero, ez da zuri beltza edo kolorea, baizik eta nola egiten duzun irudi hori. Hau da, zuk erabaki bat egiten baldin badezu, ez da objektiboa. Eta askotan, esaten digute, agentzietara bialtzeakon, pero y esa foto que has hecho, y no tienes una mejor o una desde más ángulo y tal, geldiko zazu pixka bat, bai. Argazki hauek, nek argazki bat egin non Alepon, eta, biali non, egun Reuterseko batekin nihon, bertakoa zana, eta biali genuen beste inungo pretentsiorik gabe, eta famatu egintzan argazkia. Da, katu baten, katu bat, errebelde bat, jihadista bat, eta jihadista bere Kalashnikovaren eta bere kofiarekin jana ematen ari zaio. Orduan, nik esan hon, hemen dagoen estenategi hontan zehoze gertatuko da, eta nire lagun siriarrak esaten zian bai, oso estenografia ona dago, argi ona dago, eta orduan, hemen atzen ikusten duzuen pertsona hori hau frentea da. Eta oso lasai dago, baina frentea da.
Eta askotan uste dugu frentera joan, eta bueno, ja balak ikendik zutenen edo esplosio batekin korrik egin badezula, oso Vietnameko irudi hori daukagu, Vietnameko pelikulako irudi hori daukagu, eta hau frentea da. Frentean uneko 60-70 ez da ezer gertatzen. Gerra bat guretzako da askotan itxaron, eta itxaron. Eta itxoin. Irakeko lehenbiziko bidai hartan, azkeneko astea zai pasatu genuen gero ez ezer gertatzeko. Holaxe izan zen. Adibidez hemen, debate bat nik ere izan, noiz arte hartu dezakegu erabakirik irudia egiteko, ez? Bueno, pertsona hor zaizeon, eta esaten zian bera, katu bada, mengo katuk, zen katuk gerturatzen hasi ziren, mengo katuk, badauzkagu guk, eta oso amaestratu dauzkegu, eta eskuti jan ematen digue, eta esan nien, aber ba, esan nien, venga, estás medio loko, la Arabia errazera ikasen ikun lau hitz, estás medio loko, eta baizetz, eta hasierako argazki hortan agertzen da, aurpegia agertzen zaio, eta nik aurpegirik ez nuen agertzea nahi, zeren askotan haue familiak zeuzkaten Damaskon eta errepresaliaren bat hartu zezaketen Asaden jarraitzaileak, zen hau izien Asaden aurka zerenak. Eta hor irudia, ez? Gustura izan behar dira, egon behar dute baita ere, izan behar da inguruan dauden pertsonak, argazki batzuk beraientzako ateratzen dituzu, pixka bat beraiek ere ohitu daitezen argazki horietara, eta hortxe dator. Orduan, argazki hori, bai. Argazki hau izan zen lehenbizi demostratzeko berak nahi zuela, eta nik forzatu non horretara, baina nahi non argazki hori benetan lortu. Ikusten da, jana ematen dio, eta hemen, pixka bat, ikusten ez? Hemen gainea ikusten da, jana eman diola, ogizati hori eman dio, eta, borako lastan batzuk egiten ari da, jihadista hau. Eta hemen ja bildurtuta dago, eta hemen temati dago. Eta hau, angelu hau ez da jona, eta hemen ospaikin nahi daia. Busketak, bialinon, esaten non, zein izango da? Hau, edo hau. Zenpetxatzen zazuen, argazkia oso gutxi aldatzen dela, merez. Katuaren eta eskuaren gestoa besteik ez da moitzen. Bialin itun esan nion editoriari, eske ez dakit. Ez dakit zein balio doan, esan zian, argi dago, hau salduko dugu, eta aldiz hau ez. Orduan, gai hartan, 2013 hasieran Asaden aurka egiten ari ziren gerlariak edo gerrillariak edo ez dakit nola esan, jihadistak bat ziren, baino jihadista light hasi ziren deitzen, los freedom fighters, eta Gaddafi bere tronotikan bota zuten gerlari horiek bezala, txintxoak dira, gu laguntza esan zian ez, hau salduko dugu, eta hau ez. Aldiz, eta bialinon, eta handikan 8 hilabetetara, hasi zien deika, eta izuta, haukezu beste argazki ura, katua, bildurrez agertzen zana, eta editore famatu batek, Manotxer degatik, esan zian, eske, ez dakizue, jendeak ez daki, zenbateraino moitzen digun subkonstiente argazki bat, modu batera edo bestera ikusi. Eta, y cuánto saben los editores, cuánto pueden influenciar en una idea política o en otra. Orduan, argazki hau hartu ziaten, eta argazki hau eskatu ziaten 8 hilabetetara. Orduan hemen, ez bakarrik argazki horren eraikuntza, la construcción de la imagen en sí, baizik eta gero, irudi horrekin zer lortu nahi dan, eta zer lortzen duten askotan. Eta askon, lehenbiziko aldia da erakusten duten hau, hasi que gero, hor teknikoa dago, baina ez erakutsi asko zaik, hemen ikusten da fronteko egun bat. Hau da, lehenbiziko eguna, lehenbiziko argazkia atera nona egun horretan, hau frontetik zetozen, pixka bat juten naiz argazkia bediek kakao txadie, baina juten naiz pixka bat argazkik ateratzen baita ere, jendea inguruan ohitu darin nire presentziara, eta ez, hor dago. Gauzatxo bat bakarrik, Andoni Bainiten nahi dana, benetan eskertzekoa izaten da,
argazkilari batek atzeko argazkiak erakustea. Orduan, normalen... Bai, oso sekretun gordetzen Oso dituzte. sekretun gordetzen den gauza bat izaten da, orduan, bueno, besterik gabe aipatu nahi nuen, gestu horiek erakusten digutenak benetan gero nola egiten dian edizio lanak eta aukeraketak eta bar, nik uste, bueno, eskertzeko izaten diala. Bai, hau publikoki lehenbiziko aldi erakustetela. Nik normalen, ez daukaten ez arriskutatzeko nik ez daukaten inungo sekreturik, nire sekretua da ere ajutea. Badakizu, el tema del momento decisivo eta ez badirudi hemen argazkilarik klik batin eta que tienen la foto perfecta, ez? Orduan ikustea hau interesgarria da, jakitea argazki bat lortzeko zenbat... Bueno, tipoaren aurpegia hori da. Eta askotan esaten dit, no le veías la cara, eta zen oso idealizatuta dago, eta hemen ikusten da, argazki hauetan ikusten da, lan bat dagoela. Trabajo de aproximación al sujeto, ez lan bat gerturatzea fisikoki, baizik eta emozionalki, nirekin komodo sentikoak ezen, eroso, eta hemen aurpegi erakusten, nik esan nion gainea, orduan, zenbatera ino manipulatu ezakegu esten, ez esan nion, ostran, nik ez nuke nahiko, nik argazki bat atera zure aurpegiarekin, berek ez dirak konstiente asko gure argazki batek zema pertsona ikusiko duten, zen ez daukate kultura hori ez da ere, eta honi, Instagram eta hori, Facebook eta hori, ez zeukan gara hartan, eta orduan esan ez tapatu zazu aurpegia. Orduan hori debate bat editorek esan zen, pero tú no puedes intervenir la foto, eta nik bere lan ezagutzen hori, diciendo, y esa foto en la que tú diciendo, bueno, pero esa sirve. Orduan, hemen ikusten da oso ondo, argazki hauek gustu dago ziken. Venga, ateako izut argazkia, venga, hor ateako izut, eta jan moitunon nik nahi nontokira. Punto de fugatzen, hemen ez, eta esan argazkia badator, hau. Eta hau da, apeko argazkirik salduen izan zen urte horretan. Ni sentimo bat ez non ikusi, saldu ondoren ez non gehiago ikusi, baina bueno. Eta hau da, nik adiz nire gustokoen hau da, zen gatuak tentsioa dauke. Eta justo, gatuaren hor, mengo Kalashnikovaren linearekin, eta, netzako indar gaiozoken, baina beste aukeratu zuten. Eta gero, handikan 8 behatzigatera eskatu zietenen, nien ez argazkia honeretzako zara, zen bestearen eskubideak beraiek dituzten. Nik oain argazkia hau saldu izan bani ere, ezingo nizueke zuek erakutsi. Hau erakusten dut, zen fijatzen baldin bazeate, eta hau truko bada, eta hau ere asiarrek ikusiko do, hemendik, betu, aldatzen da pixka kontrastea, azkar pasatuko, kontrastea, iskinako kontrastea, pentsatzen zazue. Tak? Pixka kontrastatzen dut, esaten badiate, argazki hori gu daukegu ez, nirea kontrastatu goa da. Orduan beti igual, orduan atatzen dikut beti rau eta JPG-a tal cual bidaltzen dira, eta nik raua pixkat erretokatzen dut, eta ja ez da argazki berdina, legalki ez da argazki berdina, orduan truko hori erabiltzen dut. Zure argazki bat erreprodukzio bat iken badiozu ja baimena daukezu erabiltzeko, edo ez dakitzen bat aldiz erreproduzitu behar dan, eta horrelako saltsak... Ebe artista da eta gu argazki da gutxa. Artista gutxe, hemen. Denbora horrea dijo, eta bai Carlosek ere argazki batzuk ekarri dizkigu, baina gehien bat argazki horien hildora kontatu nahi zigun gauzatxon bat edo uste bat zegoela, eta nik uste zer ikusi daukala pixka bat. Markatu jazue pixka bat, nik argazki hauek ikusi nitunen, nik berekin lan egiten non, eta berekin juten nintzen lanea, eta behin igande goiz baten, nire taberna gokoen aju nintzen urretxun, eta ikusi non zazpikan argazki hauek, eta zen nik hau egin nahi dut. Eta handikan irurtetara behi ditunen, hasi kenetzako argazki hauek ere die. Denen, esan beharrak, ni plumilla hutsa naiz, argazkiak, botoia sakatzen duen plumilla ba naizela. Normalen bakarrekan baldin banao, tokatzea zezu argazkiak ateatzea, ez? Baina, bai, leheno galdetzen zen duen, ez gure lan egiteko moduan. Askotan iriste toki batera eta nahi ezu jakin, gatazkaren intensitatea, ez? Eta lehenbiziko bisita izaten da beti ospitala. Askotan izaten da desastre bat, eta bestetan izaten da zuk uste, baina askoz giro lasaiagoa, ez? Eta hemen ikuste zuten argazki hau, izangoan ere argazki salduena, edo gehien salduena, zergatik, hau da gerlari balutxe bat. Horrea oso jende gutxi bertaratu ezakite beste kazetarin bat, Orduan,
nik urtetan zehar, nik jarraitzen dut balutxistango gaia, egon izan duen ez desentetan, baina nahi baldin bada esaldu, hango emakumei buruzko, emakumeen eskubideen buruzko reportaje bat, egoera politikaren ingurukoa, edo edozein gauza saldu nahi duela, proposamenean beste argazki horiekin batera jartze beti olako bat. Gero igual ez dut argitaratuko, baina ikusten dute, lehenbiziko gauza iteutena email irakurri aurretikan, erantzitan nik erantzite ditute argazkiak, eta horreia hau da amu bat. Gero, igual, bialdukoeten relato hori edo reportaje hori ez daka inungo zerrikusi tipo honek, zerrikusi hau da testu ingurua, ez? Eta historia asko eta asko saldu izan du ditut, argazki hau edo azkadalako, eta lako baten editoriak esan dezake, bialdu jazu, proposatu jazu, analfabetismoari buruzko reportaje bat. Aterako ditugu, 3 argazki eta 4. bat, testu ingurua irudekatzeko, ondo iruditzen zezu, eta txertatze dute hau. Beste asko, klikak irabaztearen web horri baten jarriko dute, hau argazki nagusi bezala ez da, gero zerrikusirik ez izan reportajearekin, ez. Niretzako da, kasu honetan amu bat, balutxistango historiak saldu ahal izateko. Nola funtzionatzen duten. Eta triste aldi berin, ez? Tristea, ez, askotan gero geure biktimak pixkatu horrenak, ez? Osea, nire asko pasatzen zait, gero ez da gehiago, sare sozialetan edo dozen tokitan ikusi titular bat, irudi batekin, atentzioa ditzen dizulako klikin, sartu, eta gero kontatzen dizuna da hutsaren ondorengoa edo inungo zerikusirik ez daukana zuke pentsatzen zenunarekin, ez? Baina, claro, horre ere, pixka bueltatzen gabeste lehengo asuntu horretara, ez? Etika eta nun gelditzen den pixka bat guzti hori. Claro, ez da berdina autozensura bat egotea lan baten, norbaitek dauzkan baloreengatik edo beste batzuk inposatzea guri zeintzuk diran limiteak edo nondik nora joan behar dugun, ez? Eta askotan marra horiek askotan dira guk uste, baina askoze trivialagoak, ez? Osea, ez dago zertan egon beharrik motivazio politiko bat. Askotan izaten da kontu estetiko, ni beti izate, klandestinitatean daun nolako jenderekin topo itezun horietan, mendian dauden garlarekin eta, osea da, abentura bat, adrenalina txute bat, eta da oso arriskutsua, minogero, han elkarrizketek ez dute zertako balio. Hauek ez dizute izango, zen badiren, edo jakina beren estrategia zein dan, urrengo eta amendik bi egunera, hau da, propaganda salduko dizu, erabiliko zaitue, propaganda instrumentu bezala, ez? Orduan, niretzako olakoetan, in izan du ditut olakoa, bino da, osea, ateratzen ditut argazkiak, eta gero jartzen ditut amu gisa beste reportajea saltzeko. Ze benetan esate dizut, historio horiek, beren propaganda jasotzeko besterik ez dutela baliozaten. Eta hau aldiz, asko gustatzen zaidan argazki bada, ez? Pentsa, hau da, Afganistanen ateratako retrato bat, lehen gortean zendu zen gizon hau, minbizia jota. Hau da, Pakistandik Afganistanera joandako desplazatu bat. Osea, ez du Afganistandik iesei maitzikan eta aterpe bila, babes bila junda Afganistanea. Horrek asko esaten du. Osea, erabat alderantzizkoa, ez? Bueno, entzun nun beri historioa, eta minu igual, impresio hundien emantziana jakitea izan zen, nire daineko tipua zala. Hau. Behiratzen jozu aurpegia, nik aurten 50 urte bete barritut, hau, 2014 ateatako indako argazkia zen, eta baldetu nion beti galdetzen ez, izena eta zenbat urte, bueno, normalen ez dute jakiten, bere anaiak bazekin. Santzun, 70-71, utxura, horti zehar. Behiratzen jozu, eta horrek bai islatzen duela gerra zer dan, ez? Osea, hor zuzken 53 urte. Bai. Horre bai islatzen dula, benetan zer dan bizimodu hori, ez? Afganistanera aterpe bila edo abesia jundan baten aurpegia hori da, ez? Karo, ze gertatzen da, gero historio hau, tipo honen historia kontatu aliezateko, behar dezu, medio serio bat, edo nork ez dizu historio hori hartuko, ez?
aldiz, kazetaritzan narratiboaren aldeko apustu egite dutenak, tartean, Jotdown dao, edo 5W, edo Garabeak, jende horrekin olako lanak zehatu daitezke. Eta hau da, lehenoko truko bera, ez? Aterako dizkiet argazki batzuk, eta argazki hauekin gero urtetan zehar salduko ditu nire balutxistango istorioak, ze hauek eman diaten elkarrezketak ez du ezertarako balio. Hala izaten da, Eta da, 2012 ateratako argazki bat Libian, Libia ja etzan existitzen. Osea, 2012an egiten duen gozaldu, afaldu, meriendatu, bazkaldu Libiarekin, ez? Etengabe, telebistan, eta egunkaritan, eta bero, un batetik bestea Gaddafi lintxatu intzuten, eta arrezki doztikan, jun itzan. Jarraitu izan duen Libiara juten, 2012ko irudia da, interesik etzen. Tarte bat utzi beharko dugu, pixkanaka nik uste dut, azkeneko galdera bat bain nahi nizuen egin, bioi, eta gero horren ondoren, igual ez dakit, hemen pentsatzen dut egongo dala interesa eta kuriosidadea, zehoze galdetzeko, erabat ez ezaguna dana guretzako hemen gauden guztiontzat da, zuekan bizi dituzuen bizipen horien arriskuaren inguruko kuestio guzti hori, ez? Zer nahi zute, esposizio bat dago, pentsatzen dut arutza joten zatenen, alde batetik zeuen burua arriskuan jartzen dezute, zuen ingurukoak arriskuan egoten dira, etengabe, eta beti galeraren edo istripua, eriotza, guzti hori zuen inguruan dabil, eta gainera, konfliktu eta juten zeratenez, eriotzarekin ere zuzenean pixka bat hor daukazute, horren presentzia etengabe hor dago. Orduan, zeintzuk dira zuen beldurrak eta nola eramaten da pixka bat guzti hori. Nik eske sentituko ez, baina ez dut onta zintzena, zen uste beldurretzaz hitzeiken deunetan, beldurrak areagotu egiten dira, orduan nahiago dut ekin, eta beste zentzu beste galdera hortan baita ere, eriotzarekin hartu eman handua daukegu, eta galerak, ez gure galera, baina bai inguruko bertan ezautakoen galera, ezkenen onartu beharra daukezu, eta lagun edo, zen guk ezkenen fixerrak, eta guztien lagun egiten ditugu, eta galtzen ditugu, eta jokoaren parte bada. Zuen edo gertukoa izan orde esan edizut, azkenen zuek biktimak erretratatzen dituzue, biktimen ingurun kontatzen dizkiguzue beraien historioak eta bar. Eta, eski igual zuentzat oso basikoa da, galdera esan nahi dut, zuek azkenen konfliktuan zaudete etengabe, ez? Baina kanpotik ikusita bai uste dut, beti sentsazioa izaten dela, ostras, baina, ze kapazidade eduki behar da narutza jun eta ikusteko, hori, ez, atake edo gatazka baten ondorioz, zaurituak eta hildakoak, eta, pixka bat horren inguruan. Galdera zeintzan. Itzegin izan dugu, ez, ontaz beste batzutan. Gauza da, hori, pixka bat jarriz guk kanpotik begiratzen dugunon ikuspuntuan, ez? Nola eramaten den guzti hori. Esan nahi zut, ze diferentzi dagoen adibidez, gertuko eriotz bat hemen edo istripu baten ikustea edo naturalizatu egiten aldan pixka bat situazio hortan bizitzea edo nola eramaten den guzti hori. Nik beti pensatzen nun gorpu bat eta areago gorpu erre bat edo pusketatan eragindako norbait ikustea oso gogorra izango zela eta gogorra da. Baina ez da inondik ere nik hasiera baten uste bezain gogorra izaten. Gogorra da normalen bizirikan daunak, horrek alboan daunak, bizirikan daunak, horren semea edo horren emaztea.
Eta ez dakit ohitura izango da, baina aurrekoan komentatzen gendun, hainbatetan ioratzen naiz, rakan, horre otezian, jihadistek egite zuten, txaleko esplosiboekin lertu eta kaskoten arten, desastre horren arten aurkitzen zituzun, besoak eta hankak eta buru bat, horrek nazka besterik ez dizu ematen. Eta orokorra da, esango nuke nahiko orokorra dela, ez da hola zerbait oso dramatikoa. Aldiz, gero ikustezu, normalen bizirikan dagoenak ematen egiten dizu inpaktu hori, ez. Hilda dagoenak edo desastre hori, ohitzea ere izango da. Ez zan inungo morborekin edo egindako galdera, baina bai uste dut, ez gaudenako ituta, egoera horietara, begiratzen degunen, inguru horietan lan egiten dezutena, beti burura etortzen zaiguna, ostras, ze gorra izan behar duen, egoera horietan egotea, ze gorra izan behar duen, hori ikusi, hori sentitzea, eta, etengabeko, ez dakit, tentsio arrisku hortan egotea. Kudeatu egin behar da hori, jakina. Eta ez da bakarrekan bidai batetekan bueltatu eta gero asimilatu ikusitakoa, ez urtetan zehar, denboran zehar, ez? Eta bai, eta hori bai dela erronka bat. Nei batek, kazetari batek esan zian, gure esperientzi guztiela beruna bezala, gure gorputz barron. Eta momentu batzutan, gorputzak, beruna asko, gu gaina zumarran jai ondako, hor berunarekin zer egondan eta zer ez dan egon, badaki gonda asko. Eta gure gorputzak beruna kantitate bat asimilatu dezake, eta puntu horretara izan denen, beruna ezin du gorputzak gehiago bota eta gaixotu egiten da, eta orduan, anemiak, hidragiria eta horrelako gaixotasunak agertzen die. Gure esperientziak askotan, eta esaten zian, y no los muertos. No los muertos, baitzik eta entzuten dezuna bizirik daudenak eta biktimak, errefusiatuak, bortxotako emakumeak eta horiek kontatutakoa hor, eta bertatik bertara kontatutakoak hor akumulatzen joten dila eta nola baita edo bilatzeko moduren bat hori pixka bat digeritzen ikasteko, zeren esan zen, aquí nadie es de piedra eta norberak ere jasan nola baita edo digeritu bat ditu horiek. Orduan, nik hortan Carlosekin hildako, asko ikusi ditugu, oso modu bortitzean, baina, Saharan kontatutakoak eta kontatu izkigutenak nik historio hori presentego dauzket, hildako gorputzak baino, edo errefusiatu batek Serbian esaten ziana, eta besan ez mirrakan bizi nintzen, eta nire bizitza holakoa zan, eta nin naiz, eta esan zian gainean nin naiz, zure familia dan bezalakoa, eta baina hemen lerroan nago, zuk bizitzaren tokira sartu nahi dudalako. Eta horrek inpaktu horrek asko, horrek inpaktatzen hau, eta hori da burbuinen hor buruan bueltaka izaten dudana. Eta ni nola oso bisola ere bana izen, argazki etatzen dut, askotan gauza horiek kontatzen izgiten jendei, eta nire argazki hauek buruan badauzke, baina askotan eta askotan, etortzen zaizkit burura, pertsona horren erretratua, eta horrela, Saharan oain gogoan du, Saharan ateatako erretratua batzu, desminatzaile voluntario batek gertatutakoa, errefusiatua bera, eta erretratua ataten nion, eta gaina momentu horretan pixkat saiatzen naiz, inkonstientemente baita ere, erretratu hori kariño gehiago jartzen, eta argi ebilatzen dut, pixka bat ez da, periodiko batean mantxa bat izango den argazki batez, nire bihurtzen dut. Eta uste nire modua dala baitere pixka bat hori estetika hori eman edo mimori hortan jarri pixka bat hori kudeatzeko. Ederki, ez dakit oso ondo zer dudan, baina nik uste dut igual ja momentua dala igual galdera batzu paso emateko edo... Bestela Instagramen, Facebooken eta alde guztietan gara. Zuek nik indako galderetaz aparte bestela beste zoze bali mokazute... Honekin dakazun ordu beteko elkarrezketa hori, ez? Kontatzea izu historia momentun, eta gero handik bi astera, etxea bueltatzea zea, eta nahi duzu erreportaje luze bat eikia, ez? Jutezea entzuten, ez? Elkarrezketak. Dakazu honena, eta beste horrena, eta orduk eta orduk eta orduk. Eta entzuten nahi zehala, sentitzen duzu momentu hartan sentitu etzen duna. Zezu lanen nahi zehala, nik behintzak jartzeko arresi bat, ez?
iten eta argazki atera, jaso, idatzi, eta jazta. Gero, etxean zaudela, erlajatuta, entzute jozu lehenbiziko aldiz negarra ikian emakume honei, ez? Eta hori, esaten genduna, kudeatzen jakinin behar da, eta ez da erresa izaten askotan. Nik askotan beldurra diot grabagailua pizteari, ez? Daka torritxuria aurren, eta eta esatezu, ostia, ke pereza. Sare, egin beharra da. Nik aldiz hori argazki zaharrek. Lehengo honeako haue bilatzeko sartu nintzenen baita eta lehengo lagun bat Saharako hiltzutenen baita ere, argazki horien bila eta zeinatea nikun eta pixkat hor izaten da biktima izan direnak eta zuk biktima horiek ez lurrean ikusi baizik eta biktima izan baino lehenago edo diren bitartean hitz egiten duzun momentu hori da, netzako gogorrena. Eta argazki horiek ikustean ni orduan gogoratzen naiz, bertako argiaz eta askotan ez dakit inkonstiente da, baino nik ere arresi bat egiten dut, objektibo aldatu beharren nago eta da, konturatzen naiz, dala nire burua jartzen duen, arresi bat edo horma bat, mendikan aurrea kontuz, emotibidadearen partea sartuko zara, hasi ondo enfokatzen, ondo enkuadratzen, eta gero azten dira, hoja de kontaktosak edo argazki deskartatu baik ikustean, esan, ostras, orduan azten zaizkizu gauza guztik moitzen. Bueno, nik pixkate golaia galderaie paso emateko eta baina inun, eskertu zuei bioi kontatutako guztiak, gero ere berriz eskertuko dizut, baina hasi naizen erreflexio batekin, hasierarako neuken erreflexio bat ez azkenen, eta beti esaten dana, ez, zuek zeaten nolabait, begiak edo geuri ekartzen diguzuenak benetan beharrezkoa dan informazio guzti hau. Ni pentsatzen nunez, gerra zibilan egiten zian argazkiak gutxi zian, orain asko daude, baino orain igual informazio gehiago galtzen dugu asko dagolako, gutxi dagolako baino. Baino egongo ez balitz, ez ditzateke existituko guretzat. Konfliktua bai egongo zen, gatazka egongo zen, baino zuen lanagatik ez bada, guretzat ez litzateke existituko, ez gatazka, ez konfliktu, ez injustizia, eta ez existitzeak azkenen iten duna da, nola ere, ez existitzeaz guretzako, esan nahi egiten duna da, biktima hori desde luego, aldik eta, egoera txarrenean uzten ditu. Eta, eskertzekoa zuen lana, eta geuri pixka guzti hori erakustea eta ekartzea gure gana. Eta, galderen txanda irikiko dugu orduan. Mikrofonokin. Sin tocar, jode, tío. Galdera pare bat, edo gogoeta galdera pare bat. Bat, lehenbizikoa. Ni oso argazki zalea naiz ere, baina ez duzue pentsatzen azken garaietan teknologia berriak direla eta zuk zeuk, Andonik, aipatu duzu nola, moldatu duzun argazki bat. Baina gerta daiteke, gaur egun Photoshop eta olako kontuekin eta horrela, eraikitzea argazki faltzu edo erabat desitxuratuta daudenak edo errealitatea desitxuratzen dutenak. Lehen argazki gintzak zeukan, edo argazkilaritzak zeukan ospe bat errealitatea isladatzen zuna. Naiz eta jakin, askotan montaiak egiten zirela, ere bai. Hor dugu kaparen argazki famatua, eztabaida sortu den beti inguruan zen urriraino zen antzeste bat eta bar. Baina gaur egun hori oso erraza da. Ni oroitzen naiz urriak batean, Kataluniako urriak bateko jardunaldi famatu horretan, nola egun berean iritsi zitzaizkigun hainbat argazki, gero jakin genunak zera montaiak zirela. Eta orduan argazki gintzak gaur egun neurri batean galdu egin du errealitate horren islada zuzena. Nola ikusten duzue hori? Ea debaluatu den edo ez.
Nik uste dut Photoshopek izen zientifiko bat eman diola beti argazkilaritzan gertatu denari, hau da, manipulatzeari. Manipulazio handienak, oraindik ere, Photoshopetik kanpo ematen dira. Photoshopek ikin dena zehozen makillatu, baina duda egiten dut manipulazio horiek zuk egin duzu manipulazio horietan, urriaren bateko manipulazioetan Photoshop askorik egongo ote zen. Izango zen ponteai, ponteai. Eta errealitatetik kanpo zegoen zerbait isladatu nahi zuten. Orduan, lehen esan dudana baita ere, asuntoa ez da la construcción, sino es hasta cuándo la construcción y para qué la construcción. Orduan, Photoshopek lehen hasian esan ditan bezala, izen zientifiko bat eman dio. Eta agian, teknologia berriak etortzeak, kendu dio, zintzotasun sekula izan ez duen zintzotasun txamarra hori argazkilaritzari. Ikusi besterik ez dago, Errusia, Soviet batasunean, 1934 aurrera hola kolezio bat dago, oso liburu hona dago, gomendatzen dizut, eta bertako argazkilariek Photoshop egon gabe, ordenagailuak egon gabe ere ze erretoke egiten zituzten. Askotan gustatuko ditzak esatea, nola Kristo egindo nau. Zeren oraindik esatezu, pincel, tampón de clonar, sobrespones aquí un poco, baina ostras, hori egintzazu. A Stalin le quitaban 30 años en cada foto. Orduan, izen zientifiko bat jarri dio besterik ez. Ez dago, manipulazioa beti egonda zen argazkilaritza lehenbiziko lau argazkiratik kenduta manipulaziorako erabili den arma oso bortitz bat izan da, oso boteretsua izan da. Asko errazagoa da, bai, Stalinen eta Maorenak, eta hola oso adibide ezagunak dire, Espainiakoak ere, bai. Baina erreza izateak ez dio ez zerkentzen, errezago dala, besterik ez, errezago da gaur egun 200 kilometro ordukora iristea kotxe batean. Lehenago etzena, oain errezagoa da, kotxeko hobek dielako, teknologiak uzten digolako. Abiadura 200 kilometro ordu, hori abiadura horrek existitzen zon. Argazkilaritzan ere manipulazioak existitu duen bezala. Errezago da, bai. Eta bigarrena, gaur George Floyden inguruko sententzia ezagutu dugu, 8 minutu egon zen polizia baten, txobin polizia horren azpian, eta neskatila batek grabatu zulako bideo batekin, izan da epaiketa eta kontu hori. Kinka horretan, zer egiten du argazkilari batek? Oztopatu egiten du ikusten ari den zera bortitzkeri hori edo ekintza hori, edo antzekoa, usten du argazki makina aldi batean, edo ze ondo egiten ari naizen erreportaia. Ez galdera komplikatua. Ni argazki hori ateatzen egongo baniz, ni ez nintzateke ausartuko polizia bati, armatua dagoen polizia bati, estatu batako polizia bati, patrulla asko da dena, esan, begira zer egiten ari zen, zenbazion jende hori esaten nahi zena, eta grabatzen ari zena ere esaten nahi zen, hil egingo dezu, eta ez zien inungo kaso egiten. Ziurrenik zer gertatuko zen, esango, nik kamera utziko de, polizia horren gana joko naiz, bultza egingo diot, irudirik etzan egongo, eta bai George Floyd eta bai argazkiketatzen duzanak hartzera jongo liateke. Ziur nago. Orduan, kasu horretan zer egiten da, nik bizi izan ditudan kasuetan, nerengatikan bakarrik pertsona batek bizia mantendu baldin badezake, nik kamera utzi egingo dut. Eta utzi egin dut. Aldiz, laguntzaia prestatuta baldin badago, nire irudiak zerbaitetarako balio dezake. Gero, baita ere argazkiak eta ikuta esan honek ez dio ezer gehitzen nik esan nahi dudanari edo morbo hutsa da. Eta hor disko gogorrean gelditzen dira. Nik Picture of the Year-a 2014an irabazi nuenen izan zen, Alepon nire aurrean pertsona bat bombardatu zutelako. Eta buelta eman nuenerako laguntzaia prestatuta zegoen eta orduan argazkik atera nituen. Kotxea bazetorren, ikusten zuen pertsona korrika juntzan eta ikusi nuen ja laguntza prest zegoela. Beste batean, etzen horrela izan eta kamera utzi behar izan nuen. Eta gero, ja laguntza prest zegoenean, atzeran pauso batzuk eman eta argazkik atatzen jarraitu.
Lehen bizitza da, nik hortan inongo zalantzarik ez dut, nik ez dut inongo zalantzarik egiten. Baina situazio bakoitza oso desberdina da, oso. Eta momentuan zueren modu bat edo beste egontzaik eta erabaki bat edo beste hartu. Oso, gainea usteet, gutako inork ez lukela jakingo zer egin horrelako lapatxadatxu garen momentu batean. Zer egingo zenukezuk, zure familia guztia hilko balut, junda jakin. Ni behintzat, bi aukera baldin bauzkete edo bizia pertsona horri salbatu eta argazkirik azatera, zen ni bakarri naiz bizia salbatuko diona, argazki kamera utzi, bai edo bai. Kaixo, eskerrik asko, ze asko partekatu duzut eta oso interesgarria iruditu zait. Eta lehen aipatu duzute, zenolako eraginak dituzten gaur egun sare sozialak, albiste, nola partekatzen ditugu albisteak, fake newsak, nola azken finean edabideetan ere badaukate lukua igual hainbeste dokumentatuak ez dauden pertsonak, eta bar, ez? Eta aipatu duzute gu bai garela irakur behar diren kazetaritzak, edo, nola bait, pixuko sinadurak edo ez, eta aldi bat, nire galdera da, zurrumilo honetan zer egin, ez? Batetik, editoreak izan dezake ardura, ez? Ze azken finean leku bat ematen ari zara norbaiti arrazoi batengatik, eta beste aldetik, asko hitz egiten da fake newsen inguruan eta heziketa eta jendea jakin behar duela nola jaso informazioa eta zer irakurtzen ari den. Ez dakit horren inguruan zein den zeuren iritzia edo nola ikusten dezuten gai hau batez ere gazteengan eta bai, hori. Honekin. Oso ezkorra naiz eta, izango ere, adin badaukatelako, ez? Ikusten dut geroz eta erreflexio txikiagoa, ez? Asko kezkatzen nago, amendik 10 urtera, edo, 10-15 urtera, erabaki potoloak hartuko ditun jendea ez otean izango del botón rápido, ez? Orduan, eta geroz eta zailagoa da jakitea, jasotzeo informazio asko sare sozialetan eta gauz asko gertatzen dira, ez? Geroz eta zailagoa da jakitea zehatik gertatzen diren gauzaiek, ez? Batetik, ez dizkigutelako azaltzen, eta bestetik ez dagolako pazientziarik, ez? Ez dagolako konzentraziorik dedikatzeko horrei 5 minutu reportaje horrei, ez? Dana tuiten bidez jakini nahi edo, ez? Duela gutxi entzuten esaldi bau, ez? Jendeak ez du informatuta egon nahi. Jendeak nahi du informatuta sentitu. Oso esaldi potoloa da. Eta bai, ez dakit, honek ez bakarrekan informazioagatik edo gaztaritza edo munduaren gaineko begirada hori baizekan gurean, epe laburrean eta xuxen horrek izango eragina. Nik irudi bat, nola irudita asko jokatzen detenez, lehengo, oain dela 15 bat egun junitzen Guggenheim Museoan zegoen Olafur Eliassonen erakusketa batea. Uste jakendu dutela, baina alba dezue juntzaik ezte. Momenturen bat, fijatu baldin bat zinen, zehon berak glaziar bat hartu zon, glaziarrek pusketa bat hartu zon, eta eraman zon Kiotora, bazan baita instalazioa eta gero argazki jarri zituen. Eta argazki bera, argazki teknikoki etzokaten ezer, baina, hausnartzeko aukera ematen zon, eta jendea, ni baino heldugoa zanak, denbora pasatzen zon, testua irakurtzen zon, behitzen non, eta nik era junta esan ostras. Eta ikusten zenun, argazki diferentetan, desberdinetan, glaziar pusketa hori izten ez da, eta gaina utzi zikun hor. Eta jendeek nola reazionatzen zon, eta mutiko horre nola reazionatuko da. Bideo bat dago, non, 30 urte baino zaharragoak direnak izotza ikutzea joten die eta esaten dut pixkat arduratuta sentitzen die. Aldiz, 30 minutu, 30 urte baino gutxiago dauzkatenak selfie kateatzen zituzten eta seikun bizkarra eman eta selfie hori igotzea joten zien.
ondo neukan nahi esan nion, ze islada ona dan gaina glaziar batekin, bueno, buelta manon, eta zehon, tipo bat, oso itxura honeko, la cabellos leonados, eta bizkarra eman zion, eta esaten zion, sácame, pero con el diafragma abierto, Eta hola behitzen, eta hori izan zen. Eta esan, ostia, gustako nintzak tipo horren, zen hau internetea, dijo, fijo. Osea, ni baino berandugo iritsi zen, etzon irakurri ere egin, argia ona zala ikusi zon, argazki atera zon, eta esan, bai ez jun, argazki ikusi ere egin gabe. Y efectivamente, entraron al Guggenheim a sacarse la foto. Eta hoiek, generazio hori izango gero gure lehendakarik. Osea, kontuz. Erreflexio gutxi dago. Eta nahi dugu, osea, naukegu hemen makina tragaperraz bat, nahi duguna estimulatea egon, denbora guztin, eta ezkenen papeleko liburu bat hartu esan bukatu delana eta irakurtzean jo, nioz eta gutxigo egiten dugu baita ere. Eta beldurgarria da, neronek ere alegin batin bar detela, osea, ni neu jabetzen naiz horrek ere afektatzen nahuela. Hoixe esatean asko irakurtzen dut, baina hori. Eta hortaz jabetzezean nin, esatez, nahi kostatzen bazaia, 15 urteko horrei. Bai, eske hoixe esatean nahi geuri ideia, ez kostatzen zaigun hori hortatik iesitea, el klik rapido eta gainetik eta pasaturrengora eta ze adikzio modukoa sortzen duen horrek, ez? Retención cero, osea ez dugu barneratzen, ez? Bueno, amarrak, behatzi laurden gutxi eta zuk amarretan etxenen bardezu. Behatzi laurden gutxi die, ja, nik erlojuik ez dut hartu eta hori hoxe nire akatsa. Ja, diskoteka eta bezala sentitzen gara, estamos cerrando txikos. Ez dakitola beste galderari badago. Beste galderan bat, eta bestela, bueno, Instagramen aurkitu baik. Hori da. Amaitutzat emango dugu, eta bueno, berriz ere eskerrik asko, etorri zaten guztioi, eta bereziki zue bioi, Carlos eta Andoni. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko.